eta erdiko soldata, bai oso basua da. Ordu gutxi egiten ditugu, orduan egia da, diru gutxiago dugula hilabetero, eta hilabetea bukatzea zaila, oso zaila da. Nik bai lan egiten dut arratsaldetan, eta horrekin diru pixka bat ateratzen dut hilabetea bukatzeko. Jornada erdiko soldatarekin ezinezkoa da hilabetea amaierara iristea, eta adibidez nire kasuan beste bilanetan ibiltzen naiz. Jornada erdiak daukana da hori, ezinezkoa dela bizitza duin bat izatea eta soldatarekin ezin aurrera egin. Pues sigo organizándome bien y trabajando en otras cosas aparte. Lo hago porque vivo con mis padres todavía y los fines de semana me busco trabajos de pocas horas, tipo trabajar en un bar como camarera o trabajos así. Nire kasuan amarekin bizi naiz, orduan, pisuak eta begiratzen nabil, baina jardunaldi honekin hipotekarik ez didate emango, eta pisua lokatzeko, oraingo egoeran, zinezkoa dut. Horrez gain ere paroa kobratzen dut, eta horrelako jardunaldia nahiko eskasa geratzen da independentzia izateko, eta etxetik kanpo bizi ahal izateko.